Duela 4 urte martxok 8ko testu inguruan, pandemia zen, beraz manifestazioetan eta mobilizazioetan segurtasun neurriak egon behar ziren, eta pixka bat ezberdina izan zen dena, baina publikazio horiek egiterakoan edo deialdi horiek argitaratzerakoan Facebooken bitartez jaso genituen iruzkin asko, pila, 400 izan zirela uste dugu. Erabaki genuen kalera ateratzea, ze azken finean jendeak interneten anonimoki egiten ditu iritzi horiek, eta kalera ateratzeakoan nahi genuena zen, erakustea bai, guk aurpegia jartzen dugula kalera ateratzeakoan, mobilizazioetara joaterakoan, eta anonimoki jendeak egiten dituen iritziak, bai, interneten ez dagoen jendea ikusteko modukoak zirela.